75ean sortzen da fenomeno oso importantea Durangaldean, eta Gerediagaren jaiotza. Gerediagaren sortzea. Gerediagaren sortzea, bai. Hitz egingo duzu apurtxo bat, sortze prozesu hori buruz, batez ere nortzuk izen zineten, zer egin zenuten, eta hori. Bueno, horretarako 74ko urrian edo azaroan edo onartu zen lege bat, elkarte kulturalen legea bat, legia. Lehenengo legie nolabait frankismoaren irekiera txo bat izan zen hori. Eta nigo horatzen az, Bizkaizen hasi zeran elkarte bi sortu ziela. Bata ez dakiz zein zen, Bilboko eta bestie Gerediaga. Da Gerediaga sortu zen nire orduko etxean, kasualidades. Kasualidade ez da horren beste. No sortu zen, urtarrilaren 22an. Urtarrilaren 22a da San Bizenti eguna, Astolako jaize. Da, klaro, afari bat antolatu genduen, Leopoldo Zugasa, Txarines Astola, Txarines da Kontxita Astola, Jesus Astigarraga, Solaegi, Vicente Kapanaga, Julián Berrozabal Goitia, nik ez da, Sabino Barrueta egon zan orduen, berrizkoa. Sabino Barrueta denpara gitzen egon zan, da gero sartu zen Gorroño. Eta... Durangotik, nortzuk? Durangotik Leopoldo Zugasa, Kontxita Astola eta Txarines Astola. Kontxita Astola izen zen lehenengo presidenta, klaro. Gobernu zibilera joan ginen papelak erueten Leopoldo Zugasa eta Bizok. Ez izan presidente edo zein izendatu. Batez be, fitxa baukan gerra aurrekoa, ero gerra ostekoa, baizik eta regimenien ondo ikusi, berak lan eitaben zerien. Registro la propiedad. Txarinesek udaletxien. Biblioteka? Bibliotekaria bebasan, bai. Bebasan. Eta zergaiti sortu zenuten Gerediaga edo zer? Bueno, elkarte kultural bat sortu behar zalako besterik gabe. Horretarako lehenengo bigarren ekintza. Lehenengo ekintza izan zen pintura erakusketa bat disimulatzeko lau urizetan Durangon, Ermuan, Otxandizon eta Elorrizon. Kajadorro zen babespien. Baina gero azoka. Azoka, Leopoldok esateban, gerroretik egon zala azoka bat Gasteizen. Eta, uste izen ez genduen zera izan zen, esitoa izan zen. Esito bat izen da, Durango nola bai esateko nik inoz idatzi behin jot eta elkarrizketan izan dut Euskal Herriko hiriburu kulturala dela 3-4 egunetan. Azoka orduen inun ez zen antolatzen, gero leku batzuetan antolatzen zen adibidez Arrasaten, usteot Elgoibarren Deban, eta beste leku batzuetan, Euskal Jaizekin batera. Eta Euskal Jaizek askotan bukatzen ben txarto. Ero goten zan represinu, ero goten zan dana dalakue, ero nazten bat behintzat. Eta hori argi eukin gendun, nik uste hori Leopoldoren ide bat izan zen. Liburu eta diskoa izango dira errege eta erregina. Punto. Baina Gerediaga hasieran, batez ere izen zen Gerediaga kultural esan dezagun, baina baita ere zeukan asmo bat, ez tegin nola esan, Durangaldea
antolatzeko maila sozioekonomikoan ere, bai, ez da? Baita, Noki zenuten. bai. Gogoratzen az, estatutuek egin gendu zenean, estatutu hasierakoak ez da bezaten ez Bizkaia, ez Euskal Herria, ez Espainia, beti aipatzen da Durangoko Mediterranean, ekonomia, kultura eta historia, bost diela. Ekonomia, kultura, historia, nortasuna, bost de la Merindad de Durango. Bueno, gogoratzen az, Leopoldo izan, cada uno que sitúe la Merindad de Durango donde quiera. Quito. Ez Bizkaitik, ez Euskal Herririk, ez Espainiak, ez